bakarrik etorri naz, enaukon ingo loturarik. Buruan naukon zerbait zan, Latinoamerika, erabaki nagoen Argentinara etortzea horregatik. Buenos Aires, Mar de Plata, Quilmes, Córdoba, ontxe Salta, egonaz bai Jujuin, seguramente luzatu ingotela, ze hemengo lekuak oso harrituta guzti naue. Kaixo Inoa, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Argentinak ze harrera inotzu ba? Lehenengo momentutik oso harrera ona induzte eta kriston esperientzia dabilizeten. Zer dela ta? Munduan beste puntuara jateko ideia hau edo plan hau? Buruan naukon ideia bat zan, bier nauen herritxik urtetia eta urten jaten oportunidadia etortzeko eta pentsa barik. Bakarrik fan zara, Inoa, edo aurretik baseukan inungo loturarik Argentinarekiko, zerotik hasi zara, konta iguzu apur bat. Bakarrik etorri naz, enaukon inungo loturarik, bai naukon pentsauta buruan voluntariatza pare bat itxia gure nauela, eta berbain da naukon voluntariatza batekin, eta gero hementxe beste voluntariatza batekin kontaktuan jarri nintzen, eta gero viajetan janaz lotzen gauzak, baina pixkat improvisetan eta momentuz beti jakin izen dut zerrin urrengo guneetan. Orduan, esan geke zerotik hasi zarela zela bait, samurra izan da? Lehenengo hilabete honek samurrak izaten da bit? Bai, hori naukon buruen, hori izan nahi nauena, pixkat bier nauen improvisetia, momentua bizitzia eta emutia importantzia segure nauen nik, segure nauen momentuan, segun zelan sentitzen izen, lekuren bat gehiago guztutan bajaten denbora gehiago egotia, eta hortan hola nabil eta oso gustora. Zer dako berezi Argentinak, edo zergatik Argentina? Buruan naukon zerbait zan, Latinoamerika, jakinda lehengo viaje izango zala bakarrik eta pentsau nagoen hizkuntza aldetik bai erresa ingo jatela eta erabaki nagoen Argentinara etortzea horregatik. Voluntario lanak egiten zabitz, konta iguzu oin arte zertan ibili izan zara? Momentuz bitan, lehena izen da baserri estiloko etxe baten, mendizan beste pintan, eze barik eta básicamente itzen gauen indien nahuena zan hortuan lan, margotu, animalizak zaindu, sukaldatu, eurak agintzen zuztien zer bierza huien itxia, edo lagunketia, eta guk, voluntarioak moldatzen ditzen horren arabera. Eta oso gustora egonaz, izen da esperientza bat oso desberdina, eta kriston oportunidadia ezagutzeko leku ez turistikoak, pertsona lokalak, eta oso interesgarri zaitzen da. Eta gero, hostal baten bebai, ibili zara? Hori izen zan Kordoban, inzustien berba Argentina ninguen da, eta bai ez ezan nauen, berez ez nauen gura egin, baina eskerrak panitzela, izen da bebai esperientzia bat oso desberdina, egonaz hilabete bat azkenien, ze enakon buruen hainbeste denbora egotia, baina oso gustora egonaz, eta egonaz hostal baten voluntaria lanak itzen. Lana askoz berrezagoa zan, rezetxinoan txekaut txekinak itzen, logelak pizkate garbitzen, leku komunak garbitzen bebai, lan erresak, eta bebai kriston oportunidadia beste herrialetako jendea ezagutzeko, jende lokala bebai ezagutzeko, eta bebai egun lasaizak aukitzeko, ze bestela hemen hiriburu bakoitzean 1000 plan dauz, eta izen da hilabete bat gure nauen dana, baina bebai lasai egon eta niretako denbori hartu. Eta oin, Kordobatik Saltara? Berez, esan nire plana, nik berez jamenutzen Mendozara, baina hostelien ezagutu nauen mutilatek esan zuzten asko gustako jatela eta benetan merezi zauela etortzia, eta kasi notzen etorri inaz, eta benetan oso pozik nauela hemen naukon pentsauta
4 egun egotea, eta azkenien seguramente luzatu ingotela, ze hemengo lekuak oso harrituta utzi naue. Eguneroko nahasixa dala orduan esan geke, ezta? Apur ajetregoa eta alde batetik bestera. Bai, depende ze hilabetetan izen da igual lasaizago edo ez. Australian egona zen hilabetia izen da igual estabilizauna zen momentu bakarra. Ontxe momentuen da egunean pentsetan dut zein goten, giserezak zein goten, eta hori bai asko guztu da jat. Eta zenba denbora zoaz eta ze leku ezagutu juzuela labur esateko? Uste dut doiela 2 hilabete eta zeozer, eta egonaz Buenos Aires, Mar del Plata, Quilmes, Córdoba, ontxe Salta, egonaz bai Jujuin, hori itzen da más o menos ibilbidea. Eta batetik bestera zela mugoien zara? Argentina oso handia da, enagon espero olako dimensio aukitzia, eta hiriburu batetik bestera jateko, kriston bidaia luziak die. Daukotu autobusak gabez, orduen nik aprobetxetan dut gabez bidaiatzeko. Eta, abioiak bebai, daukotu hegazkinak badauz, baina merkia urtean jatzu autobusetan fatia. Eta niolan mugirunaz autobusetan. Esan dugu oinarte nun egon zaren, eta aurrera begira bizitatzea gustatuko litzaizuken lekuren bat edo pendienteak otzuna? Momentuz, Saltan geratuko naz, asko gustau jat eta gustako jaten fatia herri txikitxotara. Hemen da zinguruen herri mordo bat txikitxoak eta dela super politak eta super interesgarritzak. Eta aurrengo azpien, ez dakit, ikusiko. Zer gustau zatzu geixen edo, zer ekarriko zeke Argentinatik Euskal Herrira? Geixen gustau jaten gauza, izen da jendian jarrera, jendian alaitasuna. Geixen bat, dantza, hemen asko dantzatzen daue. Daz, egundana musikean zuten eta dantza itxen. Eta da oso erresa jendiaz berbaitxia, jendiaz dantza itxia, alai egotia, hori asko gustau jat. Eta alderantziz, horrez dauen zerbait hemen gustoko osuna edo hemen dauena? Galdera zaila, eta esango nauen, pizkat, rotondak, sentitzenaz jurtutaz, hemen rotondaik ez da, faten super askar, eta falta motatzen da. Oso ondo, Ainoa, ja bukatzen gabitz, motza da, zure esperientzia motza izaten dabil, baina oingoz, esperientzia zelakoa? Nik espektatibak altu nauzkon, baina espektatibanak supera binditzu bidaia honek, eta oso ona da bilizeten esperientzia hau, oso baliogarri izan niretako. Zer zabitz ikasten? Gauza bat interesgarri ikasten agina da momentua bizitzen, antxe igual ikasketekin, lanakin, beti nabil begira biser edo etzi edo etorkizunan. Eta hemen baina bilen moten importantzia momentuan, eta momentuan gurotena, momentuan sentitzen dutena. Eta hori ikasten nabil, da zaila da, ze azkenien beste urte goiez pentsetan eta gero. Eta gero, bidaia danen moduen, kultura desberdinak, jende desberdinak, konbibitzen personalia desberdinekin. Eta pertsona bakoitzak emiten dutu zerbait edo ikasketa desberdin bat emiten zu. Bidaia pertsonak die, hemen pertsona asko nabil ezagutzen aldatzen nabiena. Oingoz, bidaia motza da, baina luzatzia dakotzu buruan. Ez dakit aurrera behira noiz arte, geratuko zaren Argentinan? Asko gustako jaten luzatzia, ondion ez dakit zein goten, ze gero, antxe pare bat proiektu daukote invierdotenak, orduen bueltau inbenaz bai. Baina, ikusiko zein goten. Ederto, Ainoa, mila esker guri atiak zabaltziagatik eta ondo segi. Zerrik asko zuei. Gero arte. Agur!